Udalak, UEMak eta Banaiz Bagara elkarteak Euskara Plus ikastaroa antolatu dute. Dohainik, euskaraz ez dakitenentzako ikastaroa da. Zaintzan, zerbitzuen arloan edota arrantza munduan lan egiten baduzu, edo egiteko asmoa baduzu, lanerako gutxieneko euskara maila lortzen lagunduko dizugu. Gainera, ez dira ohiko euskara klaseak izango. 30 edo 40 orduko ikastaro guztiz praktikoa da, eta eguneroko egoerak landuko ditugu. Egunak eta orduak berriz, ikasle taldeekin adostuko ditugu. Irailaren 6tik 20 eman ahal izango duzu izena, udaletxeko harreran. Ongi etorri euskararen herrira.